Bai horixe. Aurreko hitz egiten lagun batzukin, eta zuk badakizuna teoria hau garatuta dago, Pertsona danak da kuantza, edo hiru multzo dauz. Bai. Txakurrak, txoriak eta dortokak. Aia da. Gogoratzen Hau zuri? irratien ere aipatu izan dugu, bai. Orduen, Obama zer da, txakurbet. Baina, bale. Titularra, Biden, bat txori arriskutsua da, bet, Trump, dordoka bat. Vale. Zu txakurtxu bet esango nuke. Bai? Bai. Guztiz dio zuzendaria, Bai, zu txakurtxu bat. txakurtxu bet. Eta zutara? Ez da txakur bet? Bi txakur gara, Bi txakur gara. Ados. Batzuk argi hau txori. Bi txakur miluz, batzuk dortokak. Ondo. Eurekin egingo dugu jola. Ez datozela gure lehiakideak. Pasa. Gordoka bat, bi txakur. Aitor eta Eider, bainat eta Txori bat, jode txori bat. Iraita berazi. Aitor eta Eider, ze moduz? Ondo, egon. Zalantzak. Behartzen ukete animali bera izan, ezta? Senideak izan da diot. Izango zen, bai. Bai, nik Aitor igual txori bat eta Eider txakur bat, esango nuke. Bai, Mira. Bai, ez dakit, Nik biak txakurtza joko nuke, Mundu guztian txakurra. Trump izan ezik, Hartu du beste itxura bat, saio honek, bapatea. Bai, jaber, zeren antzaukiko genuken. Bueno, zer entzun dugu, Aitor eta Antxon, zer daukazu Erne. komunean? 13. saioa. Eta Eta dakigu, oraino, Aitorrek, ez dit, esan nahi izan dit, baina ez da usartu, ez zidazu Aitortu orain arte, zuk ere Erasmusa Lisboan egin zenuela. Indet. Publikoak zoratu noskitxun. Egin duzu Lisboan Erasmusa zuk ere. Bai. Bueno, noiz edo? Pues duela 2 urte. 2023. Vale. Hori gamalagoan, pentsa, eta Ze ondo auzotan bizi pasatuta, zinen edo? Sao Sebastiao. Sao Sebastián, ni Alfaman. Bueno, txukun, polita. Erasmus polita. portuguesez bai? Bai, zintzin. Antxonen beste? Ez dakit, nahi zen sartuko. Hain lotxagabe seguruenik ez. Zuk egin zenuen urte osoa. Oida. Nik erdia eta... eman dit urte askotarako, Bai, ondo. Bai, noski. Esaten gabiltz, 13. saioa 5.450 euro. Atitxo batekin, Irabazita, Lisboara. gogoraz beharko da, Aitor, Hombre. Bai, ez da. Saudadea pixka batito eta jinjinatan ziterako. Bai. Bueno, zuek akaso ez zuzu ulertzen dute harteko. Jodeak dira, ez da. Eider Prest, hori badakigu, Txilera joateko, aldanien ja Erasmus egiten. Ezagutu diogu beste zaletasun bat ere? Bai, eta hau ja lotzen gaitu. Eta lotzen gaitugu. Bakoitza dauka bere Bakoitza bere txakurra dauka. Bere bikotea dago hemen. Ondo. Pulserak egiten. Aterako dut. Eta publikoa txundituko da berriro. Oh! Bai, hori zozketatu behar du. Bai, ez da. Zozketatuko? Hau, honek izan alka. Beste bat agian zozketatu dezakegu. Bale. Hori norentza da, horretu? Hau mairentzat. Klasekoa, txilekoa. Txilera, eta jongo zete hor, pulsera batekin elkarra hartuta. Baina bat gure, igual zabalduko, inkesta, aber bat ematek nahi badauen. Ondo, Eider Prest. Bai. Aplikazioarekin, Eiderren pulsera dirazeko aukera. Ongitorri, gurera. Mi esker. Eta Benvindus, alegia. Obrigado. Bainat eta txomin gabon. Gabon. Eta hauek esan gute, baina zema kontu, ze txakur dordoka, zema gauza asimilatzeko, ez da? Bueno, bigarren saioa duzu, Bai. Ez da seinale txarra? Aurrera egin dugu momentuz, sokatira ere ezagutu dugu, ari gara pixkanaka neurri hartzen, ez da? Eroso? Obeto. Obeto, bai. Ados, gogoratuko dugu edo gogorarazi oraindik ere, gauza asko ditugu elkarren handik ezagutzeko, ikasteko, baina kurrikulumari dagokionez, bainat? Bai. Ados, galdera gehiagoren zain. Beti eskoletan. Bai, orain bizala jangelan. Orain jangelan. Jangela kudeatzen nolabait edo. Bai. Kozinatzen ez? Sukaldatzen ez. Bale, zuk egite duzu zerbitzatu, akaso, edo pixka bat... Ez, zerbitzatu baino koordinatu. Bertako monitoreak, sukaldariak... Joan horra, kontuzu mehorrak ez du postrari jan, Platon hori hobeto zuritu beharra dago, horrelako kontuak, ez da? Horrelako kontuak. Eta, baina aurretik izan zara irakasle, ere? Irakasle, ere, bai. Eta irakatsi izan duzu zer? Ba, lehen hezkuntzan. Denetik? Tutore eta... Denetik. Oso ondo. Txomin, bestalde, okina da, okindegia daukazu, herrian bertan? Bai, Miñakan. Gora Miñaka, noski, zalantzarik balego. Miñaka Barrena auzoan. Konkretuki. Konkretu. Eta okindegiaren izena da? Baserria otumetxu da, eta beraz, otumetxuko laba. Alegia, baserrian bertan daukazu labea? Bai. Lengo korta zana eta... Egokitu duzue? Bai. Garbitu, noski, espero dugu. Bai. Ogiaren hobe beharrez. Eta, aipatu zenuen, ez da, bertako ekoizleekin eta egite duzuela lan? Bai, badukagu ekoizleen sare bat,
Uribe Butroeko sarea, eta bertan egite ditugu saskiak danon artean, eta banatu guztion produktuak. Orduan, eta etxera eramaten ditugu, beraz, etxean jaso dezakezue, bueno, dezakete, eskualdean bakarrik egiten baitugu. Dezakezue, ez, zuek ez, noski? Ba, espadan. Salbuespen txiki bat egin atxo, min. Bueno, etorri eta... Vale, salbuespen bat egin da zuek, atzera minuzetik eta etorri. Bueno, bigarren saioa aipatu moduan, gaur helburua izango da, finaltxoa jokatzea edo? Alba da, bai. Animoa, sorte hon. Leku honi esauzi horretarako. Araigita, gara zizen moduz? Ondo. Etorri garri, araik gogoz suposatzen dugu? Bai, ondo. Ez, ondo legoke. Keba, ez dago bat ere gogoz, urduri, apurtzuek. Bai. Araik nondik? Mutrikutik. Gara zizu? Gatzatik. Eta nondik ezagutzen zari zuek? Isukia, gai. Zer ikasten? Nik turismo. Eta nik ingles eta euskera hizkuntzak, bai. Eta non bizizarete orain? Bilbon. Bueno, zehazki? Deuston. Kontuz, tomateroak eta saldatu gabe. Osa, ondo, eta pizok txien edo besteren bat? Lau gare, bai. Lau, zarete. Gauero aritu zen zarete, denok miluzeri begira eta... Bai, baina beste bisak ez dian imau momentuz. Momentuz. Nola dute izena? Nahiatan aroa. Nahiatan aroa, erne? Ez da izan zozketa bat. Zeuek zari honenak eta etorri zenete. Bai. Bai, hori da. Arai, etorduen, zeiten zinorekin, lehenengo eguna, etorri, sailkatu, ondo pasau ikusi, zein dasmue? Ondo pasau seguru, eta berno hartaiatzen gen. Ondo. Basabiltz futbolien eta? Ez, ja ez. Ez, ibiltzen zinen? Bai. Zelai polita zorgazpio ba, Bai. Mutrikun, bai, ikusten da. Horra aldame argi batzean. Bai, ja ez. Ondo, garazik kirolak eta zuk? Lehen hau bolei itxen hauen. Bai? Bai. Pistan edo, ondartzan edo? Pistan. Ja, gatzatik ondartzara bestela nahiko lan. Urrintxo. Gatza iritsi zita egu, baina ondarrik ez, ezta? Eta hemen lanien be bai, ikasten eta lanien. Bai. Non zauz lanien? Maulandan. Iatetxe bat. Bai. Zerbizari edo? Bai. Edo jangela kudeatzen, baina duzela? Zerbizari. Ondo, garazi, zio zertxu irebazitata, ze asmo? Ba, Parisera familiare pisokok, bai. Guau! Joan gozarete seguru. Bai. Gero, kontua da, lo ingo duzuen aterpe batean, edo plana nolako izango den. Zemat izarri izango dituen plana. Barai eta garazi ondo pasatzen duen, batera eta ongieterri gurera, Eskerrik asko. Imaginatu, idazki, Paris, asteburu bat, eta gu, altzoan, 40.500 euro hartuta. Zenbat kruasan. Ritz hotelera, bueno, ez esan leibili, bai. Ritz hotelera, bai. Eta igual gurekin, Laudioko publikoare eraman, noski. Ongi etorri, Eta azgait ezen lanean, arai garazi zuek aukeratu zertan, triboaren berbak, ikusi potokumeak. Potokumeak. Zuentza potokumeak, Aitor eta Ider, zertan jarriko ditugu? Ikusi triboaren berbak. Ikusi. Ondo pentsauta, Eta triboaren berbak, bainat eta txominen zat. Eta Aitor eta Iderrek diote, ikusi, ekarri, mesedez. Telebistako pertsonaiekin egingo dugu taiolaz. Hau etxek elementuak. Pipi Kaltzaluze, Nobita, Pantera Arroxa, Son Gohan, Hiroshi, Mr. Bean, Luffy eta Pedro Arriketarra. Demora Aitor, Pantera Arroxa. 3. Pedro Arriketarra. 8. Mr. Bean. 6. Pipi Kaltzaluze. 1. Son Gohan. 4. Hiroshi. 7. Nobita. 2. Luffy. 7. Pantera Arroxa. 3. Pedro Arriketarra. 8. Mr. Bean. 6. Pipi Kaltzaluze. 1. Son Gohan. 4. Eta Hiroshi. 5. Baina beti, Aitor eta Ider, osonak zarie, zein da truku, zuena? Nik bakoitea ikaste ditut. Ondo. Truko ona. Nik denak. Ondo. Batzutan aldale izan gizonak, andrak non dauzen, edo... Koloreka. Dakate... Nik egingo nuke amarkadanaka, alegia, hau laro, isildo eman naiz, eman puntuak eta... Gero batzutan, pipi badan Nobita, Pinopa, berba bat asmatu oso zaila hori berba. Teknika ona, Pinopa, pijiso. Pinopa, erpuntu. Pinopa, Hoshi. Pinopa,
Pagosiko. Zero pagosi. Ba, Nikolan aurkezpenak ikaste dut, ez? Bai, Buruz ikasi bidetenak? Ongi etorri mi luzera da, oina! A ber, hau berbetan nabil. Ja, ados. Baina aurkezpen batzu buruz ikaste dut, ez? Orduan da, Aitor da, berritzailea, sortzailea, ez dakit zer, orduan da, berso, zentzunerako oso zer, orduan da. Eta gero botatzen duzu? Berso, nasai, orduan badakit, berso, na, oza, Eta botatzen duzu zazpi adjetibo eta Aitorrek. Claro. Badakizki denak eta jaski. Berba batalako, oso. Ikasi, informazioa, Taktika aurrea. ona da, taktika ona da. Eta bainatek eta txominek, bai, baina gure probatzen. Trimaren berbak, da ganera dan asmatzeko, izango da. Baina txomin? Aldala bai. Ia, zeuen gustuko edan taula. Txumutxuka ibilko gara. Venga, bainat, denpora. Leloa, ergela. Txotxoloa. Maite minez, gaixotu. Txatxandu. Atximurra. Txatxamurra. Haur txikia. Txetxea. Begiak apur bat itxi. Txitxildu. Baliorik gadea, ez deusa. Txatxarra. Gogoa, desira. Txakana. Ai, leloa, ergela. Txomin, Txotxoloa, maite minez gaixotu. txatxandu, Atximurra. txatxamurra, Haur txikia. txetxea, Begiak apur bat itxi. txitxildu, Baliorik gadea, ez deusa. txatxana, Leloa, ergela. Txotxoloa. Maite minez, Gogoa, txutxua. Aipena. Publikoak ere bihotzean min hartu dut. Oi! Lastima, Bueno, txalo bero bat mezez. 10 puntu. Hortxagitu durata, Alegin. Horai eta garazi. Aipatu zuen surf zaleak, ezta? Koma, ez zuen aipatu, garazi. Ez momentutan esan du hori, ez gara. Txirritatxo, bai, edo. Txirritatxo eta surfa, bai, mundu oso... Txapelak endu barik, Aparteko, noski, Bai. bere estilora. Hemen txegitzak eta oinak, guazen. Surfeko lehen egun hau Ondoren. zitekeen ba, Hobeto. pasatu ditut trajea, Jazten. 2 ordu baino, Gehiago. hankak uretan sartu, Ondoren. irten beharrean, Nago. marrazo batek bere, Askari. bihurtu baino. Lehenago. Bai, poto egin dutela, zai, publikoa. Zerro, erdia, noan edo? Bat izango da. Poto, poto! Ikusi egingo dugu. No? Biak atxakarrik. Iruroi puntu ondo. Kain. Eta estrategiez eta trikimailu ez ari garela, Aitor Eider, imintziotan, zein da zuen... Bera lehenengo, eta ustea pentsatzen niri. Bai, Bai, antza denez. gero ondo dago, Kostatzen zaio. Kostatzen zaio. Nik behar dut nire denbora. kontzeptuen lehenengo silaba memorizatu, eta horrela, pa, tak, kla. Kalak, pum. Kusiko duzu ez da ondo, hartu lekua, baina eta txomi bestaldean. Animo, denbora, bote. Gitarra jotzen. Heavy metal. Metal. Zertan ari da? heavy bat, Negu gorriak. heavy bat gitarra Ez da putzen. heavy Bai. bat. Da, Punta. Metaleroa. ez, Gogorra, musika gogorra. zer da? Heavy metal. Punk. ez da Estiloa. punk, ez da metal. Musika talde Bigarrena. bat. Violina. Violina. Violin Violina, jo. jotzaia. Orkesta. Violontxeloa. Violontxeloa oso ondo. Zapatilla garbitzen. Ez. Oina bendatzen, edo? Bendatzen. Zeta Erizaina. Ez da, irizina da. Igeltzua jartzen. Bai. Ta nor da? Erizaina Ez da igeltzua erizaina? jartzen. Medikua Medikua igeltzua da jartzen. pazientea, bai, oso ondo. Bai. Eta? Gitarra jotzaia. Ze musika metal. estilo? Metal. Ez da metal? Heavy metal. Metal. Ez da metal? Rock, punk. Bai, Rock, rockero. Rockero Rockeroa? bat gitarra purtzen. Hori bai! Bai. Hala ere... Roka eta metala, bueno, etorri goria purista gora, baina. Bai, Ez da roka. metala da. Eta metala? Eta heavy metala? Bai, Ez da bueno, metala? roka.
Atera dute. Rock gogorra. Izan da oso bolita. Ondo, ederto, iruña puntu. Rokeri. Roka forever. Roka da. Bizi estilo bat, ezta? Hementxe bi rockero, baina eta txomin. Estenatokira igoteko prest. Bai. Hasta dira kontzertua. Izildu egingo naiz. Arai eta garazi mesedez bestaldean. Eta rock and roll, demora. Ondo Asfalto dira? ipini. Dirua aurkitu. Sentimo atopau. Ze aurkitu du? Txampona, urrezko txampona. Urrezko txampona, urrezko Ez? Bere hortan? bitxia. Txamponi da, Urrea. Urrea aurkitu. Urrea aurkitu. Katalejua. Pirata. Pirata. Bai, biak gotu. Pirata katalogotik Bai, begira. Zezena, zokan muturra. Lasai, zezena bai? Zezena, Torreroa, arrapo, zezenak arrapo. Zezena eta? Zezena eta toreroa. Ez da toreroa? Da? Hori, oso ondo ari da. Torerua. Ez? Toreatu. Zezena toreatu. Hori ez da toreroa, da? Da. No esan ez da hoiei. Bai? Azpeiti genetan. Zezena. Nola dira horiek? Ez asmatu mesez, segi. Zezena. Eta? Rekortadora. Bai! Ze ona. Ze ona. Da falta? Gaineti. Rekortari, eske bestela toreroa zan. Ez, kapoteri bat ere ez. Oso, Oso ondo. Bikain, iruña puntu, bikain. Ikusten lan batzan. Bai. Gan etiketa. Eskulako egiten dizu eta makinekin eta. Bai. Bueno. Arai eta garazi. Zuek xixen lanetan orain, errekortari edo, ia zertokatzen den. Hartu lekua, mesedez, Aitor eta Aider bestaldean. Hirugarren erronda. Aurrekoan bezain ondo pasako bagenu, kalterik ez. Depora. Bai? Aparai? Presa, urduri. Arraun, piraguar, kaiak. Ez? Arraunaria zera? Razin. Montaña rusaten? Ez da, ez. Ibai batean? Kaiak. Ez da ere, Razin. Arraun. Otz. Maldan bera, mendian bera. Kotxea, motoa. Elurretan bera. Trineoa. Hortxe, bigarna. Iskor? Liburua? Liburu irakurri. Ez da Liburutegi liburua. liburua. Ez da liburua. Egunkaria. Ez. Zazaio? Zu? Zu niri idatzi. Biluzeko... Zer da? Gutun bat Gutun bat irakurriten. idatzi. Maitasun gutun bat irakurriten. Azterketa Buzoitikan jaso. Bai, hori bai. Vale. Bi pertsona. Bisukideak Gidatzen, kotxean. Kotxean. Bi pertsona. Zehazki. Kotxe, Autobusa. Kamioia. Furgonetan. Karavana, autokaravana. Bilagun autokaravan. Autokaravan. Bai, eta? Trineoan, Trineoan zoaz, eta elurretan. elurretan, eta Maldan bera. ez goatzen bestia. Bai, ondo, hartu lekuen. Bai. Eiderrek esan du. Trineoa, Bai. etxi, Eider esan duzu, trineo. Bai, trineoan zeiten. zeten xio arai, Jo, trineo da. Ez zai gustatzen trineoa, orduan. Atera dugu. Danak bikain iruña puntu. Eroglifikoa. Dana ondo, Bikain. Eroglieren munduan. Ondo da. Pasazailea. Hau bakarri bizi da edo? Hau bakarrik bizi da. Da bakarrik biziko da. Bai, Katue, Ah, noski, katuen pentsue, eta bera. Bera. Eta... Eta Al Pacino, eta Ash, eta... Bera eta bere mundua, Bai, noski. hori da, bakarrik inoiz bez. Aitor eta Eider, lehenengo eroglifikoa denpora. Pilotariak egin du, Gambotxoa. Otxo, Otxoan, ba. ez? Hasi, Eider? gam, Bai? Ez da otxoa. Bai? Gambotxa. Gambotxoa, gambotx. Hibrido bata. Gamboa. Pilotariak egin du. Gantxoa. Bai! Hibrido bat, gambaren zati bat, gam otxoaren, azken parteak asunetan, txoa, gantxoa. Hori da Jokin Altunak buruan ikusten duen irudia. Aldiro. Gantxo egiten dagoen aldiro. Xu. Gamba bat eta otxo bat. Otxo bat. Oso ondo. Da berak egiten dago, gantxo. Euskitzeko ospatu. Aitor da Eider, bigarrena denpora. Ez naiz, sekula, Irafarrain, ez, Sardinaia. ez. Zer da? Atuna. Bale, Atura. atu, zemat, venga. gerturatu, Zora. Bai, zoratu, hasi. Zora, Zora. biatu, bai. Ondo Eider.
Biatun zoago izen, zora biatun, eneken duta zora biatu. Oso ondo. Noiz bait, zora biatu gara? Bai. Bait. Noiz bait. Ez dira zoreatzekoak. Egun puntu, azteko eta behin. Ondo? Nik laur da ere. Behin, txananarekin ez du esango zerritan jotzen, zora biatu nintzen, eta esnatu nintzenerako ari ziren bi zinegotzi bakoitza alderdi batekoa niri lagundu nahian eta euren artean haserre. Nik lagundu dio eta ez ni eta oposizioa eta nik, bueno, bezez, nik etxera joan nahi dut eta... Bai. Urretxun, esan dut. Bale, eta ze esan? Ja hemen nago. Bale, behinat eta txomin, zora biatu barik. Bi hieroglifiko asmatu. Ondo, lehenengo da, denpara. Aizezkoa omen da. Asko. Ak, an. Bale? Ak. Anez. Asko. Laua, Ak, bai. Lau, a. bigarren, Ak. Bale, behien zer? Ak doia. akordeoia. Bai. Batzutan zenbakia behar dugu, bestatutan plurala dela adierazteko erabiltzen ditugu batzuk, ak ikusten ditugu, eta hor kasunetan, anez, ak hor, lehoia, eta de ordezkatuta deoia, akordeoia, oso ondo. Zen erraza, ikusi dugu. Ondo ikusita, Erto, ia bigarrena denpara. Oraindik jarraitzen duzu, Zu. Us. ia, Us. zelan irakurriko dugu hori, Az. bale? Azgar. Az bada erantzunaren zati. Azu. Ez, zu ez? Azbero. Ez? Az. Orokorra, az, Azua. zua ez. Izpiluan daukagu, sabat, izpiluko alderantziz irakurtzen da, orduen az eta erretzen gabiltz, azerre. Azerretxe. Zuek haserre? Orain bai. Bai, bueno, lehenbiziko sartu da, 50 puntu, haserrea baretzeko. Jasi, argatu, ez dakit segula ipatu dugun hau, baina badakizun orden eroglifiko zale amorratua Nor? eta eroglifiko gilea. Nor? Iban, Amorante. Musikari, artista lagun aparta, erakutsi zidan kuadernotxo bat. Begira, hau egiten Benetan? nik etxean, bai? Bi aldu? Eroglioren kompetentzia izan daiteke Amorante. Erne, Guau, babizeti ez oso guapoak. begira, hori ere bai. Araik eta grazi, eroglifiko kasmatzeko prest? Bai. Bize ganera. Bai, eta? Bai. Bai. Ia lehenengoa. Sorte honen para. Mutil horri falta zaio. Ia, zer da, hori? Txapela. Atorra. Ez. Atrajiakin. Ia, to daukan berba bat behar dugu, nolakoa da? Nolakoa? Dotore da, apain, orduen adotorea da, token duta adorea. Bai. Doktorezia falta izaigun. Irudimen apurtxu bet, bai. Bigarrena bai. Bai. Ara ikarazki bigarrena denpora. Azte buru pasa ibili naiz. Bai. Gaztane. Bale? Bastanen. Bai. Gazta bat ikusten dugu, han igartibururen barruan gazta anen, eta geta be hori ordezkatuta bastanen, oso ondo. Bihotzekin eta bai, baina gaztekin enuen irudikatu horrela. Gazta partitzen, igarti buru. Ondo, bigote 50 puntu. Aitor eta Aider. Miluzeko eskua. Miluzeko esku, atxeden hartu ez, Aspaldiko- behar dut kanta bat hemen, bai, Esku horretan dago zure ondarea. Sekulakoa! Performanza! Bai. Aspaldiko partez, A ber, Bulegoren garaiak eta. adimentxu gorata bera, adimentxu mesedez, adimentxu, egin kanta bat guretzat. Ari gara oso ondo, benetan, Segi hortan, Aitor Aider. Komo baina lortu. Lehenbiziko esku. Kondaira edo egia? Ilaskiren erlojoa bezala. Japoniako ze hiritan dago alarde jatetxea. Tokion, Kyoton, Osakan, Yokohaman. Osakan. Oso ondo. Wagyu, ederra hori, Guau. Wagyu, Ah. Entzun?
Artea egiten ari gara. Oso ondo laudio, Nork sortu zuen pieza hau? Bachek, Vivaldik, Chopinek, Beethovenek. Chopin. Erra. Oso ondo dantzatu, laudio. Ze fina, Bai. pense derra. Bokala? I. Bai. Eta, ze, askatu? Jolas egin pixka bat, edo? Bai, venga, beste bat. Zein da argazki honen leloa? Yes, we can. We can do it. Just do it. I'm loving it. We can do it. Oso ondo. Bokala? O. You can do it. Bai, Bai. eskatuko dugu. Kondaira edo egia? Gezur, kondaira. Laranja zukua bizkor edan, vitaminak joan baino lehen. Bai, kondaira dio kimika ikasle fin batek. Oso ondo. Komodina, oso ondo. Noizarte? Iaitor noizarte? Iraun Zuku edako zu, orain erosten dalako batzutan Bai. egin da. Bai. Nazkagarri jartzen, osea, en plan, ja ordu bete daramanen hor, monei ez da gustatzen. Nik, Bueno, erain. gatia. Zeta. Baina botekoa? Ez, Egina. Bai, egina, Bai, alda botile. nahaztu gaina. Bai. etxean egindako zukua dio, eraginda pixka Ah, bat berritzen. ez dakit, eske, itekotan nahi egiten du. Orduan da, indata. Duan, momentukoa. Ah, bale, momentuko orduen, ondo. Baina, Txomin, zuku barik. Ataraku, komodina seguru baietz. Bigarrena, gauzak aurretik pentsatu behar dira. Hauetako zein zientzialarik jaso zituen bi Nobel sari. Marie Curie, Einstein, Oppenheimer, Frances Arnold. Marie Curie. Fizika eta kimika. Oso ondo. Bokala? Ah. Entzun. Gufia lepoan, horra zein astumoan, wafa, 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 zua bihotz ondoan. Nork ez du parte hartu Wafa abestearen bertsio honetan? Ola egin ziarte, Inaute Lorrieta, Olatz Salvador, Katalin Barzena. Hola, Salvador. Eta ze bertxioa egin duten, Desgaraian taldeak pixka bat antolatuta eta. Zola garri, bokala? Benetan eta Txomin aurrera. Zein da Patricia López Arnaiz aktorearen jaioterria? Gasteiztarra da, Bilbotarra, Iruñekoa edo Donostiarra? Gasteiz. Ondo. Eta beste bokal bat? Eta? Aurrera? Entzun. Nola ditzen da entzun duguna bestia? Lady Marmalade, Moulin Rouge, voulez-vous coucher avec moi? Gitzik, gitzik, jaja. Lady Marmalade. Ondo ari gara, Bokala? Eta? Saiakera edo azkena? Ba, saiakera, bai. Esan. Burua erabiltzen ez duenak, hankak erabili behar. Bo, zenbatetan. Esan Bai, diguten, bai. Pasatu! Komodina, haukazuet. Garai garazi, erabili burua eta oinak eta... Lortu komodina, aldela. Bai. Nahi duzu bidetik ogi zati batzuk botatzea? Txominak egindako ogitik, esaterako? Hauetako zein jakik ez du B12 vitaminarik. Arrautzak, ostrak, sagarrak edo esneak. Hauetako zeinak ez du. Esnia. Esneak? Bai. Badu. Sagarrak. Kimikaria. Egerra jakin du. Ados. Kimikariaren arreba, beraz. Bokala? Erizaina, alegia. Zema gauza esateko. Aurrera, entzun! Iruntzidana berbada histori esan ez dagizun zarratuko dizut bizia zarratuko dizut bizia
Maria Dolores Pradera. Bai, ezta? Bueno, adimentxuk itxura aldatuta. Ze talderen bertsioa da. Kauta, Katamalo, Izaki Gardenak, Ibilbedi, Itzgako batzuk. Aipatu dira. Bai. Hau nabaritu den eupen, Bai, ezta? Harrapatu dut, bai. Zer? Ota? Katamalo. Tasmatu? Oso ondo. Ze kanta politxea Oso da. polita. Gerba gaiztorik esan ez dagizun Zarratuko dizut bizia Parteka gustora, ezta? Abestian zuzen. Gorka entzuten beti ondo. Bai. Bokala? Bokala? Animo neskak! Nor da margolan honen egilea? Keith Haring, Futura, 2000, Andy Warhol edo Banksy. Banksy. Eta ez Bansky. Hori da. Banksy. Eta hori gogoratzeko esate handik bankulez. Banksy. Ja, hau gazu hortzekin baina. Bokala? Eskatu nahi duzue? Segi lanean ba? Segi. Bai. Arkatu laudio hau entzuteko zen. Zemat na entzun ditugu. Ostia. Txaloak eta 12, 15, 18, 20 bat. Zuek ondo alere. Zenbat dira, Garazi, kontatuta? 20 bat izan like. Ja. Hemezortzi? 15. Kasema Kamon? Bokala? Askatu hau ere? Vale. Esan? Guztiz ez ahazteko nola izango zen itzultzea. Bai, Oso ondo! Bigarren baina! Eta markagailuak adi! 230 puntu eta komodina Donostiako markagailuan arri eta meinaja 310 eta bi komodin mutrikule izgatzaga 290. Puntu aldetik hortxe komodin barik. Neska, karrizkatu behar. Ederto, sare barik. Zein da zuzena, ez erraz erabakita, sorte honitu taldei, lehenengo errondan adidanok herrialde hauetako gabonoporrak udan dira. Zelanda Berria, Papua Ginea Berria, Uruguai, Argentina, Groenlandia, Peru, Hegoafrika, Finlandia, Chile, Georgia, Bolivia. Argentina. Bai. Bai. Peru. Zelanda Berrian. Gabonak udan. Ondo. Jose ondo. Ba, turroia bero eta. Ze ondo. Uruguai. Chile. Arai, Garazi? Papua Ginea Berrian. Ala, ospatzen dira, bai? Ederto? Bolivian. Azkena? Hegoafrika. Komodina erabili barik, Ondo! Arriskatuta, asmatu egun da herrita puntu. Bigarren erronda, Beñat eta Txomin zeuek hasita, erantzunak Nafarroko musikariak dira. Hori da jakin nahi duguna. Izaro Andrés, Janus Lester, Gorka Urbizu, Janire Aranzabe, Estitxu Pinatxo, Pello Reparaz, Flaco Fonki, Iseo, Olaia Inziarte, Chris Lizarraga, Kiliki Fresko. Gorka Urbizu. Lekunberriko semea. Arai, Garazi. Pello Reparaz. Arbizuarra. Flaco Fonki. Iruindarra. Kiliki Fresko. Flakorekin batera, noski. I was born. Yes. Arai, Garazi. Chris Lizarraga. Belakoko Kris, Bilbotarra. Aitor Reider. Olaia Inziarte. Ordenozkoa. Iseo.
Iruindarra. Janire Arantzabe. Altzagaratekoa da. Oierriarra. Beñat eta Txomin. Janus Lester. Berakua. Ondo? Esteitxu Pinotxo. Jo. Arreba duta. Nebarrebak. Berakuek. Egun da, eta komodik ez dira, oraindik. Izaro Descartes, jakin espero, bai. Arai Garazi hirugarren errondan, gailurrean gurutzea duten euskal mendiak dira. Gorbeia, Erlo, Ernio, Hiruerregen Maia, Urko, Hori, Gorgomendi, Toloño, Aitxuri, Joar, Uzturre. Gorbeia. Kantu bat ere baduta. Gorbeia jomenio. Hori. Ernio. Erlo. Zarraitz Mendialerroko tontor nagusia. Gurutze hori, no? Arai Garazi. Urko. Postontzia bai, baina gurutzerik ez du. Gailurrean. Aitor Reider. Uzturre. Eta bertatik ikusten da. Zure Tolosa maitea. Tolosa. Beñat eta Txomin. Komodina. Bueno. Endurri ba, erabili. Gorgomendik. Gurutzea baitu. Ukere Komodina. Ara. Joar Mendia. Komodina. No? Toloño. Erromatetzeko aukera. Aitor eta Eider. Aitxuri. Ondo! Eta markagailuak onela 580 Donostian, 610 eta Meñatan, mutrikuleitz gatzaba 280. Arai Garazi, hasi gara. Miluzen tontorrera llegatu nahian, baina hazen mendizalekin egin duen topo, Abileak, Zuek ere bai, noski? Hortxaritu gara borrokan. Zemuz neskak? Bueno, bai. Ondo. Zenatxu orain, Garazi. Bai. Geixiago nahi, aukeran. Baina horrek adierazten du aldi berean eroso ere gontzaretela, ezta? Bai, hori bai. Gore, bai zuekin. Kaparizirako motxilatxu bet eta aurrera. Eski ba, batzuk joan dira patinetean, pentsa. Bai. Zuek ere beste egin eta Igual seguru zarete. bizikletan fango garitu. Ba, bueltan kontatu. Eskerrik asko! Mentxe, Azte dema norgeiago ikusi du. Ondo? Komodina, eta guk ere komodina, eta nor baino nor gehiagoka, Aitor eta Eider batetik. Zuen 13. sokatira sinatzekotan, Hor da, zarte txarra ematen du, Ari dira, bai, Gerra psikologikoan. Gerra psikologikoa, Beñat eta Txomin. Zer moduz? Ondo. Bai, hor begira ze jatola Lasai finalera guazelako, lasai. Zuena da, izango da, 2. sokatira. Horrek sorte... Oso ona ematen du. Ez dakit biak zer esan nahi duen. Ia ba, dakarrela zerbait eintzat, erantzuten lehenak, Aitor eta Eider, hartu lekua eta guazen, sokatirara. Denbora. Bibliaren arabera, ze erraldoi akabatu zuen David erregeak? Goliat. Nola du izena Puntu Eus Fundazioak EHUrekin batera banatzen duen zientzia saria? Paso. Gladys saria. Ze tresna saltzeagatik da famatua GoPro enpresa? Kamerak. Zondo. Zein da guztira Emmy sari gehien jaso dituen fikziozko telesaila? Friends. Game of Thrones. Nola deritzo maratoiak baino kilometro gehiago dituen korrika lasterketari? Iron Man. Ultramaratoia da. Zein zuaitz mota da Gernikako arbola? Aritza. Aritza da. Ze koktelek du aldizkari estatuatuar baten izena? Banana Split. Ez Cosmopolitan. Ze aldizkari da hori. Zenbat gerekin idazten da reggaeton hitza euskeraz? Bi. Zein musikariren bira artistikoa izan zen The Eras Tour. Taylor Swift. Taylor Swift. Zein greziar jainkoren izena zeraman ilargira iritsi zen lehen misio tripulazioak? Apollo. Zein koloretakoak dira beluga helduak? Urdinak. Zuriak dira. Nola du izena Bart Simpsonen lagun ile urdinak? Milhouse. Ze film generogatik egintzen bereziki famatua John Wayne?
Drama. Westerna. Zer esan nahi du oiko hitzak grezieraz? Jogurra. Etxea. Zein osagai da ezinbestekoa omeleta egiteko? Arrautza. Noski. Ze hiritako auzo edo zonaldea da Trastevere? Roma. Erroman. Gorputzeko zein giltzadura osatzen dute femurrak, tibiak eta errotulak? Belauna. Belauna. Ze aktorek irabazi du aurtengo zinemaldiko Donostia saria? Jennifer Lawrence. Big Kind. Zer esan nahi du ingelesezko cucumber hitzak? Pepinoa. Pepinoa? Jarraitu atxotitza, bakoitzak bere astoari egiten dio... Tira. Arre. Zenbat gurpil ditu kuad batek? Lau. Noski. Ingelesezko zein bi hitz adierazten dituzte QR kodeko bi hizkiek? Q eta R. Quick response. Erbia eta odortoka ipuinean zein da helmugara heltzen lehena? Tortoka. Osondo? Ze kiroletan aritzen da Andrea Aldaregia Nafarra? Tenis. Eskupilotan zein koloretako loreak eman ohi ditu udare ondoak? Gorriak. Zuriak nola deitzen dira ibaien bihurgune itxiak? Meandro. Meandroak? Zein herrialderi deitzen diote bertakoak barat? Paso. India. Zenbat presidente egon dira estatu batuetan Clinton abizenarekin? Bi. Bat. Zenbat adar zituen Triceratopsak? 3. Bai. Zein hominido mota zen Etiopian aurkitutako Lucy fosila? Txinpantzea. Australopitekoa zein euskal lurraldetan dago garaion sorgingunea? Araban. Araban dago. Gorputzeko zein ataletan dago giza ezurrik txikiena? Belarria. Oso, ondo. Zein musika talderena da Kabakriba albuma? Berri txarrak. Ez. Urria astelenean hasten bada, asteko zein egun izango da urriaren 8? Asteartea. Astelena! Ta denbora! Ze sokatira ederra ikusi dugun hau pasuek txalo! Beñatera txomin bikan, denbora, zeuen buru gainien. Joan orain kamerinora, banana split bana hartu, eta irakurri aldizkaria. Oto, da jogur pasan. Bai, hori. Beñatera txomin hau pasuek, furroma biluzea arte. Ez dut adarri denok, Galdegilea ere bai, Bai, erantzun politak tartean, jogurrak eta beste, eta... Gero nola esate dute, jorroina da, ez da? Zer? Grezian, jorroina! Esaten da. Ideik ez. Zuek zakua irabaziz gero esan, jorroina. Perfecto. Zezakuan. Jokoan ditugu, jorroina, 40.000 euro! 40.000 euro! Eta erne, esan nuke alakorik, zela gertatu idazki, ikasleak dira, baina aldi berean da publiko profesionala. Laudio ikastolako lagunak, benetan, Hori da, lana fine egitea. Oso ondo. 40.000 euro, Gure ama dabil, klin, gurekin batekin. Hogeta bitik edo... Batuzi. Hala. 40.000 euro banatzen dugun gaur, radidanok, gurekin batekin, Aitor eta Ider gidatzen zui, Bai. Pero gutxe Iderrek. Ze kotxe dako zu? Bueno, gurasoena. Peiot zortzirun da zazpi. Hori. Matrikula? Erroi euroren truke nik. Ziklintan esatik. Kotxeekin, automarkekin, egingo dugu jolas, Aitor eta Ider, bestak beste bitu, Honda enpresa Japonia esate baterako, hau adibide bata, Bizikletak egiten hasi zen, eta gero, sartu zen kotxeak, autoak egiten. Guk jakin nahi duguna da, sorteon, automobil industriarako sortutako enpresak dira. Autoak sortzeko, sortu ziren. Denbora. Mercedes-Benz, bai edo ez? Ideik ez? BMW? Skoda? Bai, esko. Audi? Toyota? Ez, hijo japoniko zuzen. Mitsubishi? Berde. Opel? Ez. Peugeot? Bai. Volkswagen? Hone pegatzaio ez, eta gero kotxe egin zituzten. Bada. Ez dakit. Renault? Ez dakit Ider. Eta Ford?
Honek sortu zuen. Egiaztatu egingo dugu. Hiru akats bakarrik? Zein ez? Zein bai. Osa, nik uste Ford igual baietz. Volkswagen da herriaren... Tu sabes, herriaren kotxea hola gazetzen. O furgonetan, oso. Bueno, rindu. Aldatzen ditugu bi, eta ikusteko. Skoda da Toyota di. Vale. Vale, ondo zeuden. Oie, ondo zeuden. Eta ditugu hiru akats berriro. Ezakitz egin, Nik ez da. Jizti dugu bi. Vale. BMW, jizti dugu. Vale. Eta Renault. Vale. Jizti dugu. Hiru. Zapat bai beste ez, ez? Hori da. Nik uste BMW bai, osa zeretik kotxeak. Eta, eske Henry Ford bai, pero ezakitea kotxekin izan zenen. Opel. Obat jetxi. Zen egoten. Bagia esan ezkezakit. Orduan, Opel ego. Opel. Zapat mugitu behar dugu gure iritziz. Ez, hiru ditugu gaizki. Ez, pero Ford mugitu dut. Bai. Jazak izan dugu. Venga, Opel. Tempora, urrezko galdera, Aitor Reider. 2025ko Formula bateko denboraldian motorrak hornitzen dituzte bik. Denbora. Toyota, venga, nik ere pentsatu dut. Eta Mercedes. Eta Mercedes. BMW. Izakit. Mercedes. Ike Seider. Eski kutxea. Motorrak. Bai, ondo, super ondo. Zer errazuek eskutik helduta ikustea. Bai, horixe. Benetan? Bai, no. Zer erra da, nebarrebak lagunetik genien. Bai, ondo. Auto apartekatu. Oin bai. Bueno, gurasoekin ere. Bueno, igual aldo gerosi bat. Esan digute bat erosteko. Asi dira, ja. Ideiak gola botat. Nola, Aitor tonua da? Zakoa erosten, kotxe bat. Horrela, Ondo esan da. Ondo esan da. Bai. Ez esko ere muan, Skoda eta Toyota. Bai, gerora Skoda ere txirrindularitzara oso lotua ikusi izan dugun marka da. Bizikletak egiten hasi ziren, ondoren motorrak, eta gero autoak, eta Toyotaren kasuan erne, ehungailuak egiten hasi zen enpresa japoniarra baita hau, gerora autoak ekoizten dituena. Bai esko ere muan, Volkswagen. Eta sortzetiko asmoa herriarentzako auto eskuragarriak edo egitea. Aitor, zeo zer jakin zu? Gerora garestitu direnak, bide batez. Ja, herriarentzat. Bai esko ere muan, Audi. Bai, zakuarekin ere larri. Ez da iristen? Ez. Hirugarren eskuko agian. Bai, laugarrena. Igual lalo merketsuena. Mercedes-Benz, bai esko ere muan. Gottlieb Daimler eta Karl Benz automobil ingeniarien baturatik sortu zen lehen ibilgailua, ja. Zuzenean. Ez esko ere muan Mitsubishi. Hauek bidea hasi zuten itsasoan edo, ontzi enpresa gisa sortu baitzen. Bai esko ere muan Ford. Fordismoa, hor katean. Hori da. Autoak egin da egin. Enekin zer lehen hau. Opel aldatu egin dugu, bai esko ere murekarrita. Zuzena da? Ba, Opel josteko makinak egiten hasi zen, BMW ezezkoan behar genuen, hegazkinen motorrak egiten baitzituen enpresak, horti dator logoa ere, referentzia egiten dio. Peugeot berriz altzairuzko erramintak egiten hasi zen enpresa zen jatorrian, eta Renaultena, bietati dauka, ehungintzako enpresa baten tailerrean hasi ziren autoak sortzen hasera. Bai ezko marren. 350 euro, oso ondo. 1.000 eurotik gora, nabarmen, Aitor eta Eider, oso ondo, miluze finak, trebeak. Ia 1.000 euro banatza ditugu, urrezko galdera gordetzen ditu, 1.000 euro errotarako erantzun zuzen bikoitza beharko genuke. Formula bat, jarraitzaile sutsuak.
Igual inoiz ez. Pero es que en la vida. Hor badago gizon bat hor, iragarkiak egiten eta ari da. Nire izena da, ez? Ah, bai. Bai. Ez da Ankion, baina... Ez, joder. Bai, Antonio Lobato, eskerrik Antonio asko. Lobato. Eskerrik Antonio. Antionio, esaten dio. Baina oso lagune da... Miluzeko sareetako... Bai. Ezinbesteko Antionio pertsona. Lobato, bai. Aitor eta Aider. 2025ko Formula bateko denboraldian, motorrak hornitzen dituzte bik. Mercedes. Hori bai. Oso ondo. Eta bestia ez. Eta? Bestia ez. Pesimistan ez dakit. Baina badakizulako beste erantzun bat zuzena Ez, que ba. Igual audio, hasi baina. Da, pesimismoa besterik. Bai. Aitor eta Aider. Banatuko ditugu 1000 euro. Toyota erantzun zuzena da. Renault! Baina, Aitor eta Eider! Oso ondo, 5.000 euro irabazita, segi bat formularako bidean, Sakurako bidean, aimo! Eta txekulek, hortxe egon, banatzen dugunin ikusten, Eskerrik asko Gabon, autobus handi bat!